Medikoen aurkako erasoak ez dira bakarrik fisikoak, mehatxuak eta irainak ere erasoak dira. Orokorrean argi dugu eraso fisiko bat jasaten dugunean hori salatu egin behar dugula. Baina irain eta mehatxuak ere ezin dira onartu, eta komeni da horiek ere elkargoari jakinaraztea, salaketa jarri ala ez. Kasu bakoitza desberdina da, eta horregatik gomendagarria da balorazio zehatza egitea kasu guztietan. Modu desberdinetan komunikatu daitezke erasoak, telefonoz, abokatuekin hitzordua eskatuz edo webgunean. Bertan, formulario bat aurkituko duzu, konfidentziala dena eta zuzenean aholkularitza juridikoak jasotzen duena. Bestalde, badira eman beharreko pausu batzuk, adibidez. Zure lantokiko zuzendaritzari abisu ematea, edota lan osasunera deitzea, eraso hauek lan istripu gisa har daitezkelako. Azkenik, elkargoak erasoen inguruko datu errealak behar ditu. Horrela, estatuko beste elkargoekin lege eta protokoloen hobekuntzan lan egingo du. Ez ezaguna denari ezin zaio aurre egin. Beraz, medikoa bazara eta eraso bat jasaten baduzu, jarri harremanetan elkargoarekin.